Arratsaldeon Betarrametik, Biarnotik, 50 urteko isiltasuna bururatu da, hemen urteetan ustez ikasleen kontrako bortxaketak eta tratutxarrak gertatu dira, gero eta salaketa gehiago agertzen ari da. 180 salaketa jadanik mende erdi batez Betaramgo eskola katoliko untan izan diren bortxaketa eta tratutxarrengatik. Ferekak, sarketak, zakil milizkatziak eta gizonezkoen hazia hauen aurpegian. Zartakoak baino kolpe biziki bortitzak, hortzak hautsi arte, batek entzumenaren erdia galdu zuen ere. Eta bertze bati min egiteko xiringa batekin uran sajarazi zioten besoan. Tortura beraz. 180 salaketa jadanik, 70 pasa, sexu erasoekin lotuak, orotarat, 32 erasotzaile. Errautsik bezala uzten gaituztela, gu entzuleak. Bistanda, errautsiak haiek dira. Baginak izan larderia bazela, baina bortizkeria hori, bortizkeria hein hortan, ez ginak izun. Biziki grabe dela zepasatu den, bortizkeri sexual horiek behar dira azkar erran eta isiltasuna behar da hori gelditu. Ze plazerarekin batzuen dako, nola batzuek jotzen zutenek, kriston plazera hartzen zuten horren egiten. Ohartzen gira, entzutean, ze nolako sarraskia egina izan zaioten beren bizi guzirako. Jasan dituztala gauza normal ez direnak, ez da dudarik. Eta sexual abuzoik hori ez nakizun, ez nakizun bazela. Angelua gunekaatik aski ongi zekien, barrabiletan, ipurdian, unkitzeak, ferekak pairatzen zituen dutxatzen zelarik. Les fesses, les cuisses, les parties génitales et j'en passe. Duela 50 urte Betaramgo ikaslea izan zen eta unkitzeaz gain kolpeak ere pairatu zituen, noiz nahi 3 urtez. Donc c'était des coups tous les jours, la nuit, les dortoirs, les punitions. Kolpeak gauaz, egunez, eta ezin mintzatu inork ez baizuen sinetsiko eta gainerat zigor bikoitza izanen baizuten. Maltzurkeriak ez zuen mugarik. Il nous a mis en triangle les trois et il nous a fait nous frapper entre nous jusqu'à qu'il en ait assez. Behin beren zigorra lagunen artean elgarjotzea izan zen, zaindaria erakaslea pozik izan arte. Salaketa aurkeztu duen Angeluarunek ezin du burutik kendu 50 urte geroago lagun batzuek negar egiten dutela oraindik eta laguntza psikologikoa behar dutela. Alean esker biziki ospetsua da 2023-tik, gero eta handiagoa den biktimen taldearen sortzailea da. Des coups de pied, des gifles, des passages à tabac. Arek ostikoak, zartakoak eta kolpe aski bortitzak jasan zituen, erakasleek ez dutela deus erraten dio, alge direlakoan seguraski, bere ustez, barkamena galdetu behar lukete orain. Il y a une pédophilie d'opportunisme, tout simplement parce que l'accès au corps de l'enfant est permis. Aurrak bortxatzea eta erasotzea arruntazen Betarramen neurririk gabeko zigorrak. Et puis toutes ces punitions qui étaient complètement disproportionnées avec ce supplice du perron. Gauean aurrek biluzik egon behar zuten kanpoan, hotzarekin eta belauniko. Tratutxarrak lehenik eta gero ferekak, izan dadina peza edo laikoa, ezkonduak eta aita familiakoak direnak ere. Eskandalua salatzen duen gizon hau damutzen da, karrikarta bade muskildiarra, siberutarra hila izatea, buruzagi honen kontra salaketa bat izan zen, 1988an, ustez egin zuen bortxaketa batengatik. Geroago, bigarren salaketa bat ere. Baina denbora laburrean libro utzi zuten eta atzerrirata ies egin zuelarik bere buruaz beste egin zuen. Horrek ze ikusteko du evangelioarekin? Jozik, horik etzu hor evangelioi kontrario zu. Leheno erraiten ginizien, mena guaide, mentuaz, hori De Bruyne aldetik da, etzu Jesusen aldetik. Huai, emeki gauzak agertzen dira horiek, bena, emeki, Eta untxada agertzia? Bistan dena, untxada agertzia, zeren agertuz, mentuaz, jendeak launtzen altu,
mentuaz harrapiste bat izan dain heietan, biztan da? Gero, gaia zabalagoa da, beterran baino haratago, Elizaren papela ze izan den. Eta hor, Sobe komisioak hori argi eta garbi planteatu du, Elizaren omerta, isiltasuna, batzutan gezurrean ere gorde izan dute hori guzia. Eta ni pixkat gai hori hurbiletik segitzen dut azken urte hauetan. Eta Elizaren ikuspegia zertzen, hobenduna, behar bada, jakina zen, bazakiten, apez batzuk bazirela, hola ari zirenak. Eta mainan hoientzat, Elizarentzat zertzen, kastitatearen kontrako bekatua zen. Mainan biktimetzat sekula ez dira arduratu. Ene pena handia, ene pena handia. Eta jo, errandiko zut, nahi dienez errekontragizten, ez ziudenak araberritzen ahal, baina menturaz elgarrekin bide pixka bat egiten ahal du hobekio, hoike bizi dizten gero. Olaxet, zena pena handia da. Sekulan enien pentsatuko, horako gauza horiek izan dizten gure eskolan. Pena handia. Sobe komisioak gomendio batzuk egin dizkio Elizari. Elizak behar du hauetaz jabetu, eta albezan bat, eta batez ere horien artean, bere morala sexuala berrikusi. Eta baita ere, hori soziologoek ere diote, Eliza gaur egun atxikitzen duten zutabe edo erro dogmatikoak eta eklesiologikoak berrikusi. Hori da bidea, guk fededunek hortan sinetsi nahi dugu, baina ez dakit, niri zaila egiten zait gaurko zuzendaritzak, Eliz zuzendaritzak hori egin dezakenik. Ez dakit, baina ni ez nizte hori hola erraiteko, baina ikusten da sinodoarekin gertatu dena. Eliza gaur egun zeharkatzen duten arazo nagusiak ez dira kontutan hartuak izan. Zelibatoa, atxemplu bat hartzeko, zelibatoa Eliztarrentzat ez da arazoa, norentzat da arazoa, zuzendaritzarentzat. 1988an salaketak izan ziren jadanik, ikerketa bat ere bai, orduan zer gertatu zen xuxen jakin nahi du orain abokatu batek. Paueko oposizioko hautetsia da ere, eta badira 30 urte, Betaramgo gaia hurbiletik segitzen duela, arek defenditu baizuen, entzumenaren erdia galdu zuen gaztea. La justice, elle a à plusieurs reprises manqué les alertes qui lui ont été adressées. Badira 30 urte justiziak huts egiten duela deiak ez ditu entzun, orain justiziak ezin du ihes egin, bere lana egin behar du, eraso gehiegi izan da 1957tik 2004 arte. Orain, 5 lagun defenditzen ditu, batzuek bortxaketak pairatu zituzten, 10-12 urte zituztelarik, batzuetan erlijioaren izenean, batzuek mendira igo behar zuten belauniko, torturaz mintzo da. Les jeunes pensionnaires de Notre-Dame de Betaram ont été suppliciés. C'est le mot qui s'impose. Betaramgo eskandaluan 180 salaketa jadanik, baina kasik denentzat preskripzioa dago, 20 edo 30 urte iragandirelako jadanik. Je pense trouver, à un moment ou à un autre, une plainte pour viol non prescrite. Espero du laster berriki egin den delitu bat agertuko dela, erasotzaile horiek zigortzeko. Eta gisa berean, batzuek legea aldatu nahi dute. Frantziako 20 diputatu eta senatarik parte hartzen dute lan hortan 110 ideia biltzen dituen lege proposamenaren oinarrian, elkartea initzek urteetan egin dituzten lanak eta gogoetak. Supprimer toute prescription. Sentsibilitate desberdinetako legebiltzarkideen helburua da preskripziorik ez izatea gehiago haurrak sexualki erasotzen dituztenentzat aurten berean aurkeztuko dute legea, baina lehenagoko delituak kanpo geldituko dira. Horren berri Baionan eman dute asteburuan iragantzen sexu erasoei buruzko topaketan. Eliz gizonen hitzaldian ahatik protesta izan zen.
Aserrea handia baita, eta eskandalu hontan François Bayrou lehen ministroaren adierazpenak ez direlako beti xuxenak izan. Betarango bortizkeriaren berri zuen hezkuntza ministro zelarik, eskola hau diruztatu zuen ere, Pirinio Atlantikoetako kontseilu nagusiko burua izan zelarik, aste honetan ahatik. Kontrol bat bada, kolegio hortan eta beho egoiten gira. Baina nik nahi dut lehenik agurtu haur horiek, lehengo haur horiek, oai helduak dira, limaliko sofrikadoa ukan dute, eta handeatiak izan dira bere bizi guzikoz. Ordeon behar du huri atxiki burian, ez da posible ustia hula, eta azkar behar da huri gelditu. Denboran ikastegi hau kudeatzen zuen kongregazioak aitortu du azkenean zerikusia daukala gertatu denarekin. Orain arte, 700.000 euroko kalte ordainak eman dizkie 19 lagunei Eliz gizonek egindako abusuen biktimak dira eta lehen aldiz hitzeman dute laikoek egindako abusuen biktimentzat ere kalte ordainak izanen direla. Eta game etzu paixe, Eta ordean, gure etxiek etzi balio handia. Jendek uste dute iziarri soz bat duela, hori ez da egia. C'est surtout ce qui est le plus important pour moi, c'est la commission d'enquête parlementaire. Ikerketa batzorde batek sakon aztertuko du eskandalua, biktimen taldeak proposamenak eginen dizkio Frantziako gobernuari justizia eta hezkuntza sailaren akats guziak aztertu nahi dituzte, barnetegietan egoteko bederen 14 urte izatea nahi dute ere, biktimen 195, 14 urte baino gutiagoak direlako. Lurrikara hemen, betaramen, biharnoan hasi da, salaketa askorekin, ondorioak ahatik toki frangotan agerlitezke orain. Erasotua izan denarentzat, dilema ikaragarria da. Edo hitza hartzen du eta badaki inguru hurbilarentzat suntsitzaile izan ditekela, familiarentzat, kongregazioarentzat suntsitzaile izan ditekela. Edo isilik egotea hautatzen du, eta ordun bere burua du suntsitzen. Je vais aller loin. Eta sofritzen duten lagun guzi horiek laguntzeko, biktimen aldeko taldea urrun joateko prest da, argi dute olakoak gertatu direla publikuan ere, alerta sistema eraginkorra nahi dute, formakuntza gehiago, eta aplikazio berezia ere aurrek aixe sala dezaten pairatzen duten infernua.